honetan, Xabier Bera eta Miren Alabea. Bai. Lehenengo eta behin, zer dela eta Miren izena? Arreba bat Miren daukat, honen amuma, amaren ama, Miren da, nire eskolako holan ba neska erreferenteak Miren baziren, da niri ba Miren beti gustatu izan jat asko. Eta Mirenek amuritza bizena zelan daroa? Ondo. Ni beti danik txiki-txikitatik izan naze Miren amuriza, nahiz eta bain batzuk lehenengo igual abizena ikusi eta gero izena, baina ondo. Da, uste dut, oinez, baino lehenago ikasi zen duela berbetan? Bai. Bai, honek oinez ikasten nagi, baina berbetan bizkorra izan. Da ganera berbetan hasi bakarrik ez berba nahiko argi. Da orduan, ba, jenteari dendetan, denmenta danean, ba, asko txoketan jakon, ba, besoetako mue bat, ba, berbetan aztea. Da oinezik ez ibarik, ni hor behien, da, ba, bagoa ze, eta, ba, erdi azarre edo, eta amak ez ausar esan da, baina besoetan, eta azarreko iez, amendik oitik, ez auskun da. Eta bertzotarako hainbesteko errestasuna eukidau? Bertzo eskolan hasi nintzen, nik hemen 12 urte neukazela edo, berri zen bertzo eskola hasi zen martxan, eta orduan, ba, juten ginen, ba, trikitixara, ez dakit, pinturara, beste 20.000 gauzatara joaten ginen, eta ni bertzo eskolara hasi era baten, ba, holan, apuntau nintzen lagunak hasi zirelako, eta neupe bertara. Baina gauza bat esan behar dut, aizu amanik urrena, ona etorri gaizki pasatu, hori xedala baipena. Nik enutzen ba, zuk hau, eta hori ez, etorriko da, baina jasota ban honek, ba, laguna bizitatzera, ba, bertzolari nintzalako, eta orduan, ba, posik egotezen, bat emat etxera, zetorri ninda, pasekin, ba, bertzolari zagaiti izala, eta gero, txapelketak eta jarraitzen zituen, baina, holan. Etxean beti, giro hori beti, txiki-txikitari bizi izan dut, eta bueno, beste zuzenean bertzotan igual ez, baina igual ba, bestelako jolas batzukin, ba, errimen jolasa esaten gaintzena, edo bueno. Errima jokoa. Hori da. Ni azten man nintzen, txakurre, da berapa, egurre, da apurre, da txurre, da baten batek amore mon arte, da ba, gehiago ez euki arte, ba, jarraitze ban. Da nik batzutan, ba, izten otzuan berari irabazten, baina beste batzutan beronek irabazten usten. Zuko hori badokazu akorduan ez da? Bai. Eta holan bat batean bota zen duen lehenengo bertzo edo? Eskolan badukat akorduan beti irakasle batek beti esaten ustela, baina miren bota bertzo bat, eta behin holan txik ba, prestauta, eroan nioala erdi prestauta, eta botan otzan bertzo bat, lehenengo bertzo soltea. Ta ara! Hainbeste urteren ondoren, ametxonekin gozatu nahi dut, esnatu baino lehen. Ametxonekin gozatu nahi dut, esnatu baino lehen. Emakumeak, zer ekarri dautze bertzolaritzari? Ba, gauza asko ez, nire kasuan adibidez, nik zu berte hori eukidot, beti bizi izan doala naturaltasunez emakumeekin kantatzea, ez da? Norbaiteko ni buruz idatzi nahi badu, abizena baino lehen izena daukagu, tarantzata Mirenen alaba garagu. Norbaiteko ni buruz idatzi nahi badu, abizena baino lehen izena daukagu, darantzata Mirenen alaba garagu. Arteko txapelketetan hasi nintzenean, gure saioetan normalena zen neska gehiago egotea mutila, baino ba, egoten ginen lau neskato eta bi mutiko. Eta egia da gero, ba, hortik plazarako saltoan, ba, saio gehienetan ondino be mutilak esaten direlako gehiengoa. Xabierrek emondako aholkuren bat olan bereziki gogoratzen duzu? Bai, aholkuak asko, ez da, bereziki igual aholkuak eskatzen dugu beti seme alabok larri gauzan momentuetan, ez, ordura arte ez dugu. Eskatu gari bemoten badakigu. Asko pentsatzen, bai, eta igual guk entzun, ez, beti esan izan duzta, bertzoak banan-banan kantau behar direla.
Zegaitik, ba, ez, igual askotan saioaren aurretik, ba, ez, normala beti urduri gotea, eta ahi ondo ingot kartelakoa, edo ondo ingot puntu erantzuna. Bertuak banan-banan, zuk lehenengo bota, hasierako agurra, ona. Gero, sortziko handian bada, ba, bota lehenengoa, ona. Ona espada izan, ba, urrengoan egingo zu hobea, eta bestela, ba, segi, baina beti, banan-banan. Agurtzeko puntu bat, Xabier eta Miren. Biztandago urteak zelan pasau diren. Argazki honetan nor izango da gailen. Oin eunaz amuriz azulen izan zinen.